Oja, Kristo, horko neskorik korrika dator. Zer gertatuko zen? Oza, hemen salbatzea. Ze pasaba? Kaixo, barkatu. Haupa, kaixo. Zeo zer gertatu da? Ez? Ez que nola korrika zatoz hor goitikan? Bai, eskerri honetan ibiltzen gara beti eskaileretan gora bera. Bai, fit egoteko edo? Bueno, jaiak hasten direnean, horrela hasten ditugu jaiak. Txupinazoa bota, eta korrika ibiltzen gara bera. Jaisten gara musika plazara eta hor hasten daia musika. Paso harinean, Bueno, eske txikitan hemendik ibiltzen ginen beti bote-botera jolasten, korrika gora bera. Vale. Bueno, ni Mikel zu? Ni Rebeka. Rebeka urtaskotarako. Bai. Oste naiz, hementxe korrika aurkitzea zu. Zu beraz herrikoa zara Lagrangoa. Bueno, ni berez Gasteizkoa naiz. Aiba. Gasteizen bizi izan naiz beti, baina duela urte terdiero erabaki nuen herrira etortzea. Bai. Eta zer moduz Lagranen? Ondo, oso pozik. Bai. Gasteizik aldaketa asko dago? Bai, baina, bueno, azkenean hausten nire herria, asteburuak pasatzen dituen hemen, udak, gabonak, beti nengoen Gasteizen bizi nintzen, baina beti pentsatzen dut, herrira joan behar naiz. Orduan, normalmente alrebez egiten du, ez da? Herri txikitatik hiriburutar alde egiten dute. Hori da, bai. Eta zu, hiriburutik? Nik aldrebez. Erabaki nuen, behar nuenetan, hirira joango nintzela. Eta bitartean herrian geratuko nintzela, bai. Eta esan dezu festetan, ohiture dudakazuela, ez da? Txupinazo botatzen dute eta elizetik jaisten zarete? Hori da, bai. Korrika. Probatu dezakegu gaur, nahiz eta bai, noski. Festak ez izan? Noiz dira festak herrikoak? San Bartolome egunean ospatzen ditugu. Abuztuan. Bai, hori da. San Bartolome eguna igandean bada, larun batean txupinazoa bota eta mozorratuta jaisten ditugu eskailerak. Bale, mozorratu egin behar da orduan? Bai, noski egingo dugu. Korrika igo behar da, ez? Venga, bale? Bai, entrenatzeko, ez? Entrenatzeko, joder. Bueno. Zintxura daukago edo, hau zelako, Korbobako edo Sevillako bai, Sevillako feriako mozorra daukagu. Duela 2 urte egin genuen bai. Duela 2 urte hemen Txelagranen jantzi zineten, mozorratu zineten, feria de abril. Hori da. Eskerrak takoiak ez dut, ez? Bai. Bueno, neko ondo ekipatuta gaude. Nahi dezunean, etxe ferua gotako nahi bazunik. Bon! Gora San Bartolome eta gora Lagran. Hori da, gora Lagran. Bai. Gora Lagran! Gora Lagran! Ez da bat erresa, jote, distantzia... Erresa, ez? Haze ultura, ferri honetan. Bueno, de Dios. Epa. Aizu, arriskutxu samarra da... Jeitxe dago, ez da? Bai. Oindik festa ez delako hasi, zetek, ben lauka limotxokin, ja, jeitxeari izango litzateke, epikoa, ez da? Bai. Urrungo pausua zein izango litzateke, urrungo festetako fasea? Bueno, hor daukagu, El Pilon. El Pilon? Hau da gure herriko iturria. Eta hemen segiten dezu, Iruñan bezala horrea igota bota? Ez. Bale. Normalean hurbiltzen gara ura edatera, eta, bueno, jaietan noiz behinka baten batek bukatzen ditu jaiak hemen barruan sartuta. Bai, batzuk nahi eta beste batzuk nahi gabe saltzen dira. Bai, eta nahi eta zerragati saltzen dira. Gero neguan ez duzu ez zara gaizotzen. Baina oso hotza. Hotza dago, bai. Udan hotza egoten da? Udan ere hotza egoten da, bai. Beraz, beti mantentzen du temperatura establea, ez da? Hemen gurak. Hori da, bai. Probatu, eta ikusiko duzu. Edan? Edo zar zaitezke nahi baduzu. Orain, egiten ditu 3 gradu, bueno, bale, sartu dugu, ez zergatik, ez? Betxekin zonondi abentura delako, eta maite dugulako, herrian, herrikoa egitea, ez da? Normalean sartzen garenean uda da. Udan? Bai, entrar y salir. Ja, entrar y salir. Ez da hor. Ez da zueltara txaldea pasatzen honetan sartzen, ez da? Bale. Bueno, hemen ikusten duzu bezala, agua sin garantías sanitarias. Esan dizu batzuk nahi eta bezatzuk nahi gabe sartzen dira. Nahi gabe nola da? Bueno, festa egunetan gaizki portatzen direnak, batzuen artean hartzen ditugu eta ona sartzen ditugu. Bai, Bai. Zer da gaizki portatzea? Bueno, molestatzea edo... Oso ondo ibiltzen zaitu hori. Molestatzen ditugu, bueno, hankasartzea noa, bat. Egiz aurrien ez nahiztakuak esaten, baina, ostia, nola da? Ilak horrela. Ondo egiten mandu, zaintiratu dut ez urte osoan. Ikusi lehen hemen herrian dazkatuz dela gatza zakuak, ez da? Bai. Zeo zer izozten bada gainean botatzeko. Hori da, bai. Karriko zeniak ez zaku bat, ez da hankak izozten egin. Lasai atera nahi badu, ja horrekin nahikoa izango duzu, bai. Eskerrik asko, Rebeka. Haze favore egin diazun. Bueno, Rebeka, listo. Zer gehiago festetan, Rebeka? Bueno, normalean jartzen dugu hemen eszenatokia. Hemen ikusi daiteke? Bai, musika plazan.
Bai. Hau da plaza principalena, ez da? Bai, hori da, musika. Bale, musika plaza hau da. Bai, normalean jartzen dugu hor txosna inguru horretan. Hor, bai. Bai, eta txosna, gordetzen ditugu San Bartolome egunean banatzen ditugun txoripanak, soberan daudenak. Bai, oide dira, ogia txorizo barruko gatela. Bai, hori da. Batzuk jaten dituzte eta beste batzuk, ogia eta jaurtitzen dute Andoniren balkoira. Bai. Txoripana jaurtitzen dutela Andoniren balkoira. Bai. Ja flipatzen nahi nizpizkat, korrika jaitsi, jendea uretara bota piloia, eta joan esan dizu txoripanak Andoniren balkoia. Jendea itzaizkio txoripanak gustatzen edo. Bai, baina, ogia geratzen da pizkatzeku orduan, pues, bai. Eta zein da Andoniren balkoia? Hor dagoena. Hau. Bai. Hau da, Andoniren balkoia. Bai. Eta horrea hemen jarri eta txoripana botatzen ez dezate? Bai. Hori da. Bueno, eskerrak, ez gauden abuztuan, ez diren lagarango jaiak eta ez dagoen txoripanei, zati, claro, hemen gola egiten dugu, zer ikusi ala ikasi, bestela txoripana botatzen hasiko gineketek. Baina baditugu batzuk soberan, Bai. Bueno, soberan mani mazkazu, Andoni etxean dago? Ez dago etxean. Bueno, Adiós, hemen dator, Rebeka. Hemen ditugu. Hala, Beitu zenbat txoripan. Bale, txoripan hau, gorra daudela, lehen urtekuak, ez da? Bai. Eta, balkoira sartu behar da? Bai, hori da. Bale, bueno, otako du bat, a ber. Ai, probatu zu, Rebeka. Ui, pizko, Zerraza ikusten duzune. Andoni, ikusi hau, zuretzak! Bota beste bat zu, Rebeka. Hola. Epa. Amona, estu zaio? Ez. Kotxea ditxitea eman, Rebeka. Bota lasai, Rebeka. Eskenik ez daukat punteria honik. Hala! Ui, balkoia. Venga, beste bat eta listo. Baina, zentar zabit! Barkatu, hemen herriko itura ari da ikusten niri Rebeka. Bai. Guize, presaka zabiltza? Bai, beti, ben Villanoa. Bale, pues animo. Bai, eman gaunizuko, baina lurrera hori eta median ez da gorra daude lengurtekoak dira. Barkatu egirate, sustongatik. Nire espota gehiago, bat? Bale, ez, lasai. Hala. Bueno, bakarrak gelditzen da. Rebeka, hau bai, hau barrura. Haurik ez? Sortek ez. Bueno, txoripan gutxi bukatu dira.